Bueno, Yeray, bueno, Sevillako partidua eta gero ematen du, ez, taldea hazi egin dela, Madrilen kontra irabazi, zorionak, por cierto. Eskerrik asko. Gero berdinketa, bueno, ba, beste aldarte bat, ez, nolabait oso positiboa. Bai, azken finean, ba, genekien Sevillaren aurka ez genuela nahi genuen partidua egin, baino partidu bakoitza desberdina da, azkenen futbola da, eta uste dut partidu hobegoa egiteko gai garela, ez genuen egin, baita ere, partidu bakoitza kontestu desberdin bada, Sevilla aurreratu zan, eta azkenen, efikazak izan ziran, eta ezin izan genuen, nahi genuen Eibar izan, baina gero bai Madrilen erakutsi dugu, eta aurreko astean ere Granadaren aurka. Esaten duten moduan, edo esaten dan moduan, batzutan, golpe bat ondo datorki espabilatzeko eta kontziente izateko ze Eibar izan behar dugun, partidutan, puntuetatik gertu egoteko. Asteburuan derbia daukazue, derbia beti da berezia, ez? Bueno, berezia ikusi beharko zan zenentzako dan berezia, ez? Azken finean, 3 puntu gehiago dira, guretzako bai da berezia, baino Euskal Derbi bereziagoak, badaudela ematen du, ze, bueno, Lezaman jolastea tokatzen zaigu eta ez San Mamesen, eta gainea, beraien azkeneko edo hurrengo 4 partiduak etxean, 3 jolasten dituzte San Mamesen, eta bat, Lezaman. Lezaman guri tokatzen zaigu, guretzako bai da berezia, beraientzako ez dakit ze puntura arte dan berezia, gero, Euskal Derbiak, euskara eta hori dena sustatuko dugu, baino, asteburu hontan ez da izango, aukera. Horrek moskeatzen zaituzte, zuek Lezaman jokatu beharra eta ez San Mamesen? Ez, moskeatu ez, azkenen beraiek beraien arrazoiak izango dituzte eta seguraski, baloratu ezkero, arrazoia izango dutela, guk ikusten dugu eszenario moduan, ez? Beti talde guztiak esaten dute ze polita dan Ipuruan jolastea, ze berezia dan Ipuruan jolastea, guri gustatuko litzaiguke ere bai, holako eszenario batean jolastea, San Mamesen jolastea, ez dute inoiz ireki Eibarrentzako, bai irekitzen dute beste talde batzuentzako, lizitoa da, hor ez naiz sartuko, baina bueno, guk aukera bat galdu dugu hor jolasteko. Orduan zer egingo dugu? Lezamara jun eta puntuak Lezaman lortuko ditugu San Mamesen beharrian. Oso ondo, baina uste duzu igual San Mames zuei ere zabalduz gero, nesken futbolak azkenean Euskal Herri mailan indar gehiago hartuko lukeela eta prestigio gehiago hartu azkenean? Horrela pentsatzen dugu, bai, azken finean aukera bakoitza hori sustatzeko aukera bada. Beraiek egingo dute, ze baita ere baloratu behar da San Mames irekitzea, 3tan, baina bakarrik esaten duguna da, pena badala ez zaigula guri tokatu, eta bai, Barçari, Real Madridieri eta Real Sociedad taldeari. Oso ondo. Atletiken kontra izandako azken partiduan, eurek azken momentuan lortu zuten garaipena, nahiko parekatua egon zen, ez dakit nola ikusten duzun igandekoa. Bai, derbiak, Atletiken aurka beti izan du dira parekatuak, baino beti, bai Lezaman, bai Ipuruan, bai lagun artekoetan, eta uste dut, bai ni eta Eibar eta bai David eta Atletikek argi dakagula ze partido mota, ikusiko dan igandean. Orduan bakoitzak, bere armekin, saiatuko da ahalik eta hobekien egitean partidua eta puntuak lortzen, ez? Gainera, ja ez da 17. jardunaldia da, beraiek Championsa burrukatzen ari dira, gu beko postuetatik ihes egiteko helburuarekin, orduan beraiek garaipena beharko dute hor goran jarraitzeko, gu puntutxo batekin segitzen dugu motxila batzen, así que hor egongo da pixka bat diferentzia, baina atera genion puntuak Realari eta Atletico Madrid, beraien aurka, Atletiken aurka dauden taldeak direla, burrukan, orduan gure helburua da orain puntuak kentzea Atletiki. Oso ondo. Marianak ezingo du jolastu larunbatean, zaituta dagoelako, ez dakit horrek eragina izango duen taldean, edo... Ezin du jolastu Mariana, ezin du jolastu Eider Arana, ezin du jolastu Eunate Astralaga, Ezin du jolastu Ane Campos, ezin du jolastu Patri Ojeda, beste jokalari batzuk hor dazkagu astean zehar zaintzen, egia da, bajakin goazela Lezamara, baina bueno, ez da eskusa, ze beraiek ere bajak dituzte, uste dut, bi taldeak bai iristen garela, ez plantilla osoarekin, baino aukera bat da, taldearentzako eta aukera bat da ere, jokalari desberdinentzako, ez? Azkenian lana egiten dugu urtean zehar, ahalik eta hobekien egoteko jokalari guztiak. Partidu baterako batzuk ez daudenean, beste batzuek eman beharko dute pauso aurrera, eta askotan esaten diet, ez? Daude jokalari batzuk azkenen denak ezin dute jolastu, ez, dena jolastu ezkeo, egingo genuke astebururu aldaketak, eta ez ginean, futbola ez da horrela. Orduan jokalari batzuk nun ez dituzte aukera asko izan edo azken aldin, hasieratik parte hartu, hartu beharko dute Atletiken aurka eta baientzako ere aukera bat eta prest daude. Orduan, bajakin goaz, baino futbola talde lana da eta seguru talde lehiakor bat aterako dugula ere igandean. Kaixo, barkatu, igual galdetu dutzu, ja. Patri Ojeda komentau egin duzu, ez dakit ja badakizuen zer dakan, zenbat denborarako, eta bestetik, ja, bide batez, ez dakit, Andrea eta Nati zelan daude, ze pentsatzen genuen ja Gabonak pasa eta gero egongo ziala jokatzeko moduan, ez ditugu ikusten deialdixetan. Bai, Patri Ojeda azkenen txorkatilan, esguintze bat du, denborak, bere eboluzioa, markatuko du, ez da Ane Camposek duen bezalako lesio bat, ez da hain larria, baina bai denbora bat izango dula, rekuperatzeko. Argi dagona da, partidu hontako ez dakagula, gero atsedenaldia baino lehenago selekzioengatik bi partidu ditugu, eta nik uste dut hortxe ibiliko dala. Gero baloratuko dugu, nola paroi hori dakagun, ber, forzatzen dugun pixka bat, edo ja aste hori eukita, pixka bat, luzatzen dugun ondo rekuperatzeko. Hortik aurrera, Nati ondo dago ja, aurrekoan konbokatorian sartu zan, baino ez zuen parte hartu, azkenian markagailua, 0-0 zijoan, aldaketak defentsiboagoak izan du ziran, ze aurrelari bakarrekin ari ginen jolasten eta aldatu genuen Espe Andrearengatik, ez genuen tokia hor beste aurrelari bat sartzeko, baino bai dago ja disponible, gertatzen dana da, orain bai dakala alta hori medikuangatik, baino azkenen, ritmoa beharko du, lehiatzeko, ondo ari da entrenatzen, garrantzitsuna minik gabe ari dala entrenatzen, eta orain lasaitasunarekin, ikusiko dugu azkenen, zenbat hartzen duen parte, edo noiz ez, denbora asko damaki, orduan hori nabaritzen da. Hortik aurrera, Sierra ere, konbokatorietan hasi zan sartzen urte bukaera, minutu batzuk jolastu ere, baina berriz ere, mina hartu zuen, ari da rehabilitazio lanak egiten, eta hurrengo astean berriro hasiko da, zelaian egiten lana. Orduan, pixka bat lasaitasunarekin ere hartuko dugu, ze, lehengoan uste genuen ja ondo ondo zegoela, eta azkenen ez zegoen hain ondo. Eta ez dakit denena erantzun dizuten, bai. Eta, bueno, azkenan ere aldetik, bixar uste dut, bai, amaitzen dela, ixten dabela ja merkatua, etorri dira Mariana eta Carmen, pentsatzen dut, ez dakit espero baduzue gehiago etortzia, faltan botatzen badozu zeo zer berezixa taldientzat, eta zelan baloratzen dituzu bi fitxaketa hauek? Bale, ez, printzipioz ez da mugimendurik egongo, ez irterak eta ez ere jokalaria berriak etorri. Azken finean egin dugun merkatua kromo aldaketa bat izan du da, ez? Leire Peña, atera zan eta Mariana etorri da zelai erdian, eta pentsatzen genuen aurrean ere, beste jokalari bat behar genula ikusita, Ane Camposen lesioa, ez genekila zenbaterako izango zan, eta Carmen da perfil horretako jokalari eta aurrelari bat, ez? Kontentu nago plantillarekin, oso, kirol zuzendaritzarekin batea, aukera izan dut lan egiteko merkatu guztitan, bigarren mailakoa, lehen urtekoa, urtarrilakoa, hori oso garrantzitsua da, ze denon artean erabakitzen dugu, edo bueno, erabaki, behintzat iritzia ematen dut, zer behar degun eta zer ez. Lan oso oso ona egin dute, ez da erresa merkatu hau, oso zaila da, talde gutxik egiten dute fitxaketak, eta gero ze fitxaketak, ez, azkenen errendimendua behar duzu 4 hilabeterako. Mariana Cerro jokalari oso ona guretzako, ikusi da bi partidu hauetan, eta hori ritmo gabe dagoela ze ez du parte hartu, oso garrantzitsua izango da guretzako, oso kontentu gaude berarekin, eta espero dugu bea ere horrela egotea. Eta Carmen Alvarez, aurrelari bat, nun gure joku ereduentzako, oso garrantzitsua, ez? Bakizue zertara gustatzen zaigun jolastea, estruktura handiko aurrelaria, bizkarrez baloia ondo jasotzen duena, deskargatzen duela beste taldekideentzako, eta arian ere eskubia, ezkerra, burua daka, erritmoa beharko du ere, azken finean gu talde oso intentsoa gara, lehenengo entrenamenduak egin ditu eta esan du, jo, hemen nola entrenatzen dezuten pixka bat, orduan, denbora beharko du ere bai, baino beste pieza bat, ez? Eta kontentu, eskerrak eman kirol zuzendaritzari eta hau izango da bukaera arte edukiko dugun taldea borrokatzeko. Bueno, lo decíamos, ¿no? Después del golpe de Sevilla parece que el equipo ha crecido, que tenéis otro talante. ¿Cómo estáis? Sí, el equipo está bien. Al final el partido del Sevilla fue un resultado que no queríamos, pero es fútbol y el contexto que cogió el partido y el rumbo no nos benefició y salimos goleadas con un 0-3, pero considero que no es que hiciésemos un desastre de partido, sino que no defendimos bien ciertas acciones y ellas fueron eficaces, ¿no? Hay que ver que a partir de ahí ha vuelto a ganar el Sevilla al Betis y empató a 0 el otro día contra el Español, es decir, de ese Sevilla que estaba jugando a un fútbol, vino aquí a jugar a otro donde no nos esperábamos y le ha dado 7 puntos y 3 porterías a 0. Entonces, cada partido es diferente. Sí teníamos que mejorar lo que hicimos en ese partido a nivel defensivo para estar cerca de los puntos para ganar en Real Madrid. Tienes que hacer un partido de 10 y tener una pizca de suerte. El otro día creo que contrarrestamos muy bien al Granada, un equipo que venía en una dinámica muy buena, que hace muchas cosas bien con balón, prácticamente no nos generó. Edna, que venía haciendo muchos goles, la tapamos bien y no apareció. Y fue un partido que a nivel defensivo estuvimos muy bien y me atrevería a decir que el empate es justo, pero que si alguien tuviese que haber conseguido la victoria, teníamos que haber sido nosotras por las ocasiones finales ahí que tuvimos un poste, otra de Anneli, otra línea de fondo de Mariana Cerro. Entonces, el partido del Sevilla nos sirvió para darnos cuenta de qué tenemos que hacer, cómo tenemos que estar para ser un equipo competitivo y estar cerca de los puntos. Entonces, espero ver el domingo la versión de Real Madrid y Granada y no la versión del Sevilla de nuestro equipo. Oso ondo. Bueno, se dice que los derbis son especiales, decías tú, bueno, que igual según pa quién y qué derbi, ¿no? Sí, se dice que los derbis son especiales, pero bueno, un poco hablando del escenario, nos da pena que no podamos jugar en San Mamés, porque a nosotros también nos gustaría vivir de una experiencia y un escenario como ese, y más cuando van a abrir San Mamés, pues, el partido pasado y los dos próximos después de nosotras. Una pena que no nos haya tocado a nosotras, pero ya está. Iremos a pelear, a competir y a disfrutar del derbi, pues, en Lezama una vez más. Oso ondo. El último partido contra el Athletic estuvo muy igualado, ellas consiguieron la victoria en el último momento. ¿Esperáis ver un partido parecido? Bueno, ganarlo, ¿no? Pero así de igualado. Sí, los partidos contra el Athletic siempre son igualados y competidos, ¿no? Tanto en Ipurúa como en Lezama, como en los partidos amistosos que jugamos. Creo que ambos equipos y ambos entrenadores tenemos claro qué tipo de partido vamos a vivir, nosotras con nuestras armas, ellas con las suyas y seguro que va a ser igualado. Tendremos que cuidar los detalles, esos detalles que quizás en partidos anteriores nos han penalizado, tendrán que ser muy importantes y estoy convencido de que vamos a ir el domingo a Ipurúa y vamos a puntuar. A Lezama. A Lezama, perdón. Ya con tanto me he liado. Lasai, lasai. Me decías que vais con muchas... Ay, que vais con muchas bajas. ¿Cómo va a afectar eso al equipo? Sí, pues tenemos la baja de Eunate Astralaga, tenemos la baja de Eider Arana y de Mariana Cerro, que por contrato no pueden jugar, tenemos la baja de Ane Campos, tenemos la baja de esta semana de Patri Ojeda, tenemos alguna jugadora también que estamos cuidando durante la semana para que pueda llegar en las mejores condiciones. No es excusa, porque el Atleti también sé que tiene bajas, no vamos a poder ninguno de los dos equipos estar con la plantilla como nos gustaría, entonces a partir de ahí, pues es una nueva oportunidad para el equipo y es una nueva oportunidad para unas jugadoras individualmente, donde quizás no están participando tanto o últimamente, pero bueno, es que al final no pueden participar todas, esto es fútbol, si no haríamos todos los fines de semana no sé cuántos cambios y el equipo pues no sería reconocible. Entonces es una oportunidad para esas jugadoras, para demostrar y para hacerlo bien. Zuk erderaz galdetu gurako duzu? Bueno, ba, galdetuko da zuri. Eso, en cuanto a las lesionadas, ¿cómo están? Campos en su proceso, Patri Ojeda también con un esguince de tobillo donde para esta semana no está y veremos su evolución y están evolucionando bien y están en un proceso donde esperemos que los plazos se vayan acortando. Se cierra el mercado, no sé si esperáis más movimientos. No, en un principio no va a haber movimientos, ni entradas ni salidas. Estoy muy contento con la plantilla que se ha quedado, con el trabajo que ha hecho la dirección deportiva. No es fácil hacer el mercado de invierno que hemos hecho, es un mercado donde suele haber pocos movimientos y tienes que pensar que tienen que ser movimientos que te den rendimiento pa 4 meses. Y por esa parte muy, muy, muy contento, ¿no? Al final ha habido un cambio de cromos, salió Leire Peña y vino Mariana Cerro, donde estamos muy contentos con ella, nos va a sumar mucho, ya se ha visto estos primeros partidos y según vaya cogiendo más ritmo de competición, pues seguro que lo va haciendo mejor. Y con la lesión de Ane Campos, pues hemos incorporado a Carmen Álvarez, que es una punta, muy símil o del mismo perfil que Ane, una punta con buena estructura, referencia, donde tiene un buen juego de espaldas, donde descarga bien con las compañeras, asocia bien y luego tiene derecha, izquierda y cabeza. Al final, creo que la plantilla se ha quedado compensada, se ha quedado competitiva, estoy muy contento, gracias a la dirección deportiva, y estas jugadoras van a ser las que pelearán hasta el final por el objetivo.